palestinarren aldarrikapena, Israelen genozidioari stop, bat egin dute armailetan zaleek, aho batez, mezu argia da, eta bestetik, Euskal Selekzioaren ofizialtasuna Palestinan, Hamada izango datean, Wagdi, Yasser Hamed, Leioan jaiotako futbolaria, Shawafta, eta Maura bokatzen. Inigo, aho batez, horixe, Samamesen oioa. Amaikakoak emango dizkizuegu Euskal Selekzioan, Jagoba Arrasate hautatzaile, aurten Mikel Labaka laguntzaile lanetan Aitor Fernandez izango datean,